Ixo! Bueno, Xabi. Hostia, tío, baina, zer gertatzen dago. Afari bereziak agula gaur, da, Txirosen dauden refusiatuei, diru laguntza bat lortzeko, furgoneta bat erosteko. Zeintzu darrez, ikusten, Felix. Felix Maso, Rafa Garrotxategi, Dadi López, eta Rubén Trikao. Gaur duliakoak, Andaia eta Bilok, eta gure etxekoak ere. Kotxa, Aratz, Romi eta Txarri. Bueno, hostia, Mirador de Ulia, bueno, eta zeja marren. Gaur, 8 plater. 8 plater, zer 8 plater, hemengo produktu egin dago 8 plater. Ja, 8 plater, baina aukeratu beharko dugu bakoitzak, bat edo... 8 plater, eta gero, txuleta, osea que... 8 plater, jamar ditugu! Zutun guzea da, Bueno, vale, jango ditugu, noski jango ditugu. Egongo, Venga, apai. Intxo, bote, urrengo misioa, entzoia ze ondo, mesedez. A ber, Leitzara junbertzate, Leitzara, Nafarroa. 8 apellidos baskos pelikula filmatu zan herria, ezagutze zuen pelikula. Bien, Leitzan lortu behar diazue 8 osagai euskaldun dauken pintxo bat. Pintxopote, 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 nan, glug, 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 glug. La, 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 txa, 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 eta lenea, mua, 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 mua. Nahi bai, pintxopote, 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 nan, glug, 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 glug. Nik ahalbideturiko garraioan, Horrengoan trizikloan bialiko gaitu. edo patinetean. Zenditzat, baina nik ez edo gehiago. Arrotzak frigituta dauzkat. Aizu, arrontza prigituaz ari zarela, zein da gaurko misioa? Leitzako herrian 8 osagai euskaldun dun pintxo bat aurkitzea. Oze txorakeria. Nere herrian algortan 8 osagai euskaldunez betetako pintxoa daude. Adibidez? Bueno, karakolana, kokotxana, karrakelena, koliflorrena, Lau. karramarronena, kiskillana, 6. karraspena, Eta 8garrena? kuskusarena. Kuskusa ez da euskalduna, Nola ez, kuskusa eta Clemente txapela baino euskaldunagoak dira. Kuskusa eta Clemente ez di euskalduna ni pa Dios. Iepa, Kaixo, zer du ba, zer zaitze? txaldeon. Berdin. Bani- Oreinak begira? Nolatan hasi zinen oreinak hemen azten da. Pues hemen txel lehen hau izaten ginen zen behiek, eta gero pentsatu ginen zerbait diferentea jartzea. Eta bueno, eta ze esaten nahi izan, oain, arrak ze esaten nahi izan. Oain da garaie, Ja. berrea deitzen zaio marru egiten duelako. Bai, hori ba. Marru horreita. Orduan da garaie emek estaltzeko. Desente emeak daude hemen berak estaltzeko, nahiko lan badu ez. Ar batek 35 berrogei. Bueno. Estaltzen ditula. Oain txenin jan amatea. Bai? Bai, nahi bezuet horrein nerekin? Bai, noski. Erakutsiko izot. Bueno, ez dakit aurkeztu nahi zen, Asier? Bai, Jose Mari. Jose Mari, oso ondo. Lesakenekoa. Lesakenekoa, bai. Kompetentzia ikusten tonon bait. Ni kompetentzia? Igual. Lasai egon, naiz pasako. Jan amanen dio eba oain. Hemen da, ezta? Jan emateko lekua. Hementxe, bai. Hor daudio oitxuk soinu batea. Bai. Orduan da, tapa hoi, jotzeu, makile batekin da soinu horta. Ara? Bai. Bueno, Da, ez bai. gaitezen, orduan, txaranga orain. Txaranga, bai, txaranga. Hau da, Oso ondo. tanborra bezala. Ja. Bueno, 2016an hase teknika, aintzinako teknikak, Bai, denbotekoa. Zarata, eginda. Oain heldu da, arra, oain heldu den nausie. Bueno, arra heldu denez, ja, kabo, ezta?
Bueno, ahotxe sakona dauka honek, Bai, opera. Iñaki Perurenarekin ere, bueno, aidetasuna badukazue, ez? Bai. Iñaki Perurenan ama guretzat izoa, eta Iñaki Perurena gure lehengusue. Oinatz, bengoetxea baina, zeitezu hemen, oreinen artean. Leku dotore honetan, zen moduz? Ongi. Oso ongi. Zure bai, zertza biltzete? Hemengo inguru eta ekutsi dio eta... Oso ongi, dotore da lekue. Oreina ekusitxu hain persona famosoare bai. Famosoa, ni nere txenak famosoa. Nek uste kanpoane bai, Bueno, eseri gaitezken nun baiten? Bueno, bai, itzin hor. Beina, ozen. Ederki gaude, Bueno, Dotore. Oinatz, zu hain gazta tablakoak hartu ditzakezu, hain ja. Hombre, bueno, goz batzuk pixkoat txistorra diez, pixkoat grasa pixkoat dauke, baina, ez da problemik horreat. Haizu, gaztau, nongua da? Hemen auzoko bat egiten du gaztau. Bai, Bai, baserri hartaintxe, egiten du. Gorriz, bai. Oso goxoa da. Bai. Narra hau. Iria zabal. Iria zabal gazta, ezta? Bueno. Eta, hoiek, hemen leitzan bertan eginak edo? Hoi, leitzeko zeatek, bai. Beraz, leitzako pintxopotean olako txorizoak eta aurkituko ditugu. Bai. Txistorra eta gazta, bai. Leheno aipatu dizuet, zea, 8 osagai euskaldundun pintxoaren atzetik nebilela. Ez dakite zuk laguntzerik badiazun edo... 8 osagaiego pintxoa. Bai, 8 ez osagai euskaldunak. Zenbateko denboa dauke, kaste bete, o... Ez, gaurko eguna. Gaur bakarra? Gaurko eguna, bai. Ez to kapazitateik hortako. Bai, oinatz badaukete. Ikuste nola garen euskaldunak, Oain zea dator, apustu egitea, ikustezu? Nik apustu egingo dit, ba. Ez, Ez. Bueno, baina laguntzeri baduzu? Hombre, txokoko katxikin hitzekin mazo, ba, igual. Orduan, txoko, kati, erki. Bueno, hemen osten zaituztet, kompainia honean, da... Oinatz, Ongi bili. sorte hon. Bale, berdin. Eskerrik asko, oso landetxe Ike beharko zortea pintxoak. Eta bai, izango duzu nere berri. Bueno, mutilak. Venga, Aio. bai, agur. Aio. 8 osagai euskaldun. Oreinak. Euskaldun oreinak. Orein kaka euskalduna. Ekin lau osagai euskalduna. Ez da gutxiala ere. Oia ondoni, unon! Apa, kaixo, egunon. Ni Javier naiz. Urte askotako, Javier. Modu. Eseri nahi baduzu? Eskerrik asko. Zibilitzea. Oine zibilitzea. Bai, pixka, eta Bai, nekatuta. Bai. Zea, etorri naiz, plazaolako bide berdetik etorri naiz. Bai. Parak ez horra garri dira, oia. Bai, ez da. Badakitzu hori garai baten trenbidea zala? Bai, ikusi ditut horrelako marrazkitxo batzuk trenbide batenak eta. Bai. Hori funtzionatu zuen horrek ja 1953 urte arte. Lepa, kaixo, egon? Ostras, barkatu, Javier. Ni, zure urte ez hon egiten zait. Patxi estibia izan zen, ezke? Patxi estibia, ez dautze hartu, Javier. Izan izautu, motzeinak ez du izautzen. Aizu, nola izan zen saio ora, egin zen un saio ora? Launien zela fuerza? Bai. Ba, hori organizatu zuen konkurso bat, kantzea bat organizatu zuen, da provintzi bakituzetik eta batzun, kirolari bet, eta batzun, eta Naparroai nik representatu nion. Leitzan, hau, autoria izango, ez dakit gaur egun, baina gara hartan. Mireztuta, hori ikarri izugarria. Pena izan duzan, gazterik lesioa epizula eta erretiro utzi behar izan duzan. Eskora, bino... Mendian izan zen istripua da, ez? Mendire, hon nintzen lanea, eta arbola gazmin arbutu nion, da gerrik izurratu zizkien. Gerria izan. Bai, eta 29 urtekin utzi nituen, apustu eta kampionata bai. Hoben neola, handi beste urte mordosko osoan kampionoz seguro izan nintzela. Aizu ez dakizue, baina ni ja gozetutan nahi, hainbeste hitz egin eta... Jatetxen gaude, harakindigien gaude. Harakinde, zer jomera harakinde, harari arostea? Ez, hau jatetxe da. Harakinderia jatetxea? Bai, jatetxea. Oi, izendagati bakarrik ikusteko motu. Bai, eta etorri. Bai, Ne Andre oso pintxo gozo apreciatzen ditu. Bai, Bai. Torri. Venga. Bai. Venga. Torri aurre. Ikusiko ze pintxo gozo apreciatuko dizuen, Bai. Bueno, ni lana noa, bale? Bueno, venga. Andoni, guta askotako, Bai, berdin. No, patxi. Bueno, aia, Egon egetu, bale, arte.
Erki benar, bueno, zer prestatu behar diguzu? Ba, ensaladilla bat, arraiekin. Oan garaia denez, atunekin eta lehatzakin. Bestela egiten dut salmonakin atunez da honen. Oik egosten ditot, ur eta katzetan, Bai. eta bene ositakoan, babitu besi eta hor txikituta da. Hau dena da. Hau dena da. Lehatza eta legaluzea. Eta legaluzea. Euskaldunak dira? Bai, bai. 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 Eske, ni leitza zea misio batekin etorri naiz eta informazio hori Bai. oso baliagarria. Bai. Erki, bueno, orduan, dana egosita, txikitu eta dana nastuta. Eta orduan iten dut, tipuline txiki-txikin da, ez? Hau botatzen dugu. Gatik da arakindegia eta jatetxea. Barakindegia da, izena hori zulako etxe honek. Nire atxuna monak etorri zen larraundik. Bai, ondela 82 urte. Hemen etxe guztik denak bere izena du. Bueno, hau denan hasi du, Bai? eta botatzen digu sagarrozpine Sagarrozpina. eta oliba olioa. Hau naparra da, Olio naparra. Jakin dezazun, bai. Bai, ezautzet, Oso olio onak, ezautzet. bai, oso olio onak daude hemen. Hau berriz denan hasi. Eta zure aitona monek jatetxe ireki zutenetik, jatetxe izan da hau bakarrik, edo... Ez, leno zen denetatik, denda, Bai. taberna, lotako toki ere bai. Lotako toki, gelak ere bazitu. Kirola iten duen hemen egin nintzen ikaten. Bai, patxirekin ere erlazio handia izango zuek, ez da? Urte batez hemen onduzen apupilo. Apopilo? Bai. Ara, esplikatu hori? Ba, bueno, bera izen prestatzen apustu bateako. Bai. Eta orduan izaten ziren, bueno, hori zu hobeki esplikatuko duzu. Nola... Orduan izaten ginen, soziedad izaten ginen. Bai. Eta orduan jartzen zen, puntu bet, jateko. Hemen onduntzen ni. Hemen. Bai. Gehiago, urte bete baino gehiago. Baino gehiago, ez? Janari osasuntxo, emate dute berez. Bai. Gara hartan kirolariek ere ez zuten orain bezala jaten, ez da? Esaten dena da, kirolariek gara hartan txuletoia jaten zituztela eta... Orduan oingoa kirolari bainoz 3 aldiz gehiago bai. Ja. Goizen, gur normalen jaten ginen, txekorran gibela, xerrakin de, jaten ginen nuen, da ondoren gazta, membrilua, intxaurrek, dena. Eta eguardin berriz, olentejak, ozera joan jaten ginen, ondoren txuleta, olaskoa dola. Hala. Erki, listo orduan? Listo? Hauxe da dena? Gero botatzen diozu, perekilekin indako zea olio bat, gainetik eta jazta. Probatu barko, ez da? Bai. Hartu lasai. Eusen ikusten do, olakoa. Eta zuk ere benar hartu, Vale. Bueno, Zer dutzen zaizu? Arraskoa. Osoa da? Oso ona, oso ona. Bai, ez da? Ba, posten naiz. Beste hori ere jango nuke, baina da, Javierren zatutzikoet. Oso ongi. Horre guztua janen do. Ne parte zama jozu. Jateko kontutan. Ta mila esker. Bueno, ez azeri. Ez azeri. Mila esker. Bai, Horre bat, aita esango diot, zuekin egon naizela. Oirek. Eta segi ondo, bai? Gori txik. Venga, ze partez. Mila esker, Aio. Aio bai, ongi izan. Zer aurkitu duzu? Bai. Zer? Clemente eta kuskusa ez direla euskaldunak. Bueno, esate xilik. Ezu, guazen honea. Jakingo dute zerbait eta. Kaixo, Kati zara? Bai, Kati naiz. Kaixo, Asier, Pintxo, Andoni, Bote. Bote. Bai, haizu, gauza bat, hemen leitzan ba alda 8 osagai euskaldun dun pintxorik. Hoi, ez zaila jarri duzun, ez? Keba, ez? Ah, Baina, bueno, garratxaldekoa, oain prestatu badu, da medimezut hori nirekin? Ah, oain, arratsalderako pintxoak prestatu behar dituzu? Bai, bantxe. Bueno, bai, guazen ikustea. Ne medimezut hori? Bai, guazen, zukaldera. Guazen. Bueno, Kati, hau da txokoren zukaldea. Txokokotxukaldea. Txokoko zukaldea, Bai. oso ondo. Bueno, eta ze pintxo prestatu dituzu hemen? Bueno, ba, 2 pintxo egin ditu. Bat, saskitxoa gaztakin indakoa, eta tortilla aurre ezpikoak barrenen dula. Beraz, saskitxoa gaztana, ez da? Bai, gaztakin indako saskitxoa. Bai. Eta barrenen dauke tortilla aurre ezpikoakin. Eta bestetik prestatu duzu? Eta beste berriz, izanen da, ogie, Bai. kalabazine,
tomate bizko bat, eta gero urre ezpikoa gazta eta zituina bizkoatu. Itxura ederra hori ere. Nola egiten da, saskitxo hori? Saskitxo hori, bueno, kurioso zamarra edo da. Zartagin gazta bizko batekin eta gero bueltan mandaiarri baso baten. Vale, eta gero orduan izango litzateke hemendik hartu, ezta? Bai, eta bete eta jazta. Eta bete, ezta? Edo zuzenen zago probatu ere, bai. Bai, Hau, bero eta hotz hartu daiteke berdin-berdin, edo... Ba, gehien bat gazta behar da hotzat zergatik gainoan ezin egiten da. Bestela zen. Hau zer egin behar da, dana eskuarekin... Bai, bere hortzantxe. Eskuarekin. Da, bezala. Tamaina ederra dute pintxo hauek dena den. Bai. Hone, berin batzut tenedore bat, aterako dut. Ez, guazen. Bai, gaina hori albo batetik hartu beharra dira. Bai, nolabait, hola. Nausketa hau, No, ze gazta mota da hau? Emental. Emental, ez da? Bai. Ementala. Emental, batzen maitea. Bai. Astero aldatzen dituzu pintxoak, ez? Bai. Bai, hombre. Hazen nahi dut? Astea joan da astera torri azkenen, errepikatu hori barra dago ez bakarren bat, baina normalen, astero berri jartzen ditu bai. Bezeroa ez oitzeko, beti berdin. Hoixe. Haizu, biak oso onak. Kati, Gauzera? Nik esku emango nintzuke, baina hauek ere eman nahi ditut biderako eta... Nik bien partez esku emango nintzuke. Bale, oso. Maizki dut bi musune partez, Baitare. Hala xe. Bale. Kati, mila esker. Bueno, zueri, lehitzera etortzeagatik. Eta egongo gara. Bale. Bueno, Andoni, nahiko lan baduzu hemen, ez da? Bueno, ni aurrera joango naiz. No, joango naiz, ezakit ba, 10 minutu barro. Haze itxura ematen izaren, Andoni. No. Gero arte. Adio, nahizen arte. Zaizu, galdera bat. Begira, 8 osagai euskaldundun pintxoa bilatzen ari naiz hemen leitzan. Ba aldago horrelakorik hemen? Bueno, 8 osagai dun pintxoa ez, baina, bueno, maitasunakin zerri guztekoik pintxoak bai. Bai? Guazen zu kaldera. Bale, erki. Bueno, Lourdes, beraz, maitasunarekin zerikusirik duen pintxoa egingo duzu? Bai, ala da. Ederki. Bueno, zeintzu dira osagaiak beraz? Ba, odolkia, piper karamelizatue, pastabrik eta irugiarrea. Hartuko dugu odolkia eta tipulez, keni odolkia tipulekin erosten dut, ze gusto pixkoat ematen dio. Eta orduan sartzen dugu eltzean. Ura irakiten dago. Bai, 20 minutu dola, ura gatzakin dago. Eta gero hemen jarriko dugu piperrak. Piper gorriak eta... Eta noiz hartu zenuten edo, norekin hartu zenuen? Zure senarrarekin bitatzen dute taberna? Nere bikoterekin, bai, Zure bikoterekin, Mikelekin? Orain dela 26 urte. Orain dela 26 urte? Nengoen lanik gabe eta hola, klaro, honea etortzekin, ze traspasoan zegoan taberna hau eta orduan erabaki ginuen hau hartzea. 10 minutu edo gutxio eta piperra kasik eginda dagoenen, botatzen dugu azukre pizkoak karamelizatzeko. Izena berez nola da pintxoaren izena? Saku beltz. Bueno, odolkia berez beltza delako, pentsatzen dut, eta gero bria izteako nola poltsa beltz bat osatzen du, bai. Hau, irakiten izan duzu, zenbat denboran? 20 minutu edola, bai. Orduan gero dana hemen... Hemen briken zuzenen, gero lotzen dugu irugiarrekin, eta gero ja, behin lotuta eta poltsatzoa prestatue, laben sartzen dugu. Labean zenbat denboran? Ba, pizkoat bestu arte. Bueno, pues hau ematen doia einta daula. Kenduko inuna sala. Pizkoatola... Bai, zanpatu pizka. Zanpatu, eta piperrekin nazi, eta bastatxo bat egin. Eta gero jarriko ginen hemen. Odolkiak hemengoak dira? Leitzakoak bertakoak edo... Ba, normalen hemengoak erabiltzen dugu. Gero ingo ginen poltsatxo bat bezala. Eta irugiarrekin lotu. Eta gero, hau jarri bandejan, eta ja labean sartu. Eta labean sartu? Bai. Labean 10 minutuz, ez da? Bai. Bueno, hemen dugu pintxoa, ez da? Bai. 10 minutuz edo, bueno,
labean egon da gero. Guazen probatzea. Bueno. Aizu. Ez dakit zergatik, baina olako barrukaldean olako tximeleta batzuk edo, ez dakit? Claro, maitasuna elezirra eman dizut eta. Maitasunaren elixirra da? Hala ba, Lourdes eskerrik asko, benetan. Bai. Eta beste bat arte. Bale, zuri. Hey, it's wonderful to see you once again, to see you smile and hear you call my name. There is so much to say. Hey. Barkatu, bai, keixo. Esan. Sukaldaria zer, ez da? Bueno, bai, Antza? antza denez. Ni Andoni naiz. Josemi Aiarbe naiz. Galdera bat. Ez duzu ezagutuko 8 osagai euskaldundun pintxoren bat? Bueno, ba ez dakit, baina sukaldera goazen, galdetzera. Sukalden, berki. Ze toki da, hau? Hau, Aiestaran hotela da, hotela. Lekunberrin, eta daitu 104 urte inguru. Kontxo. Da, bueno, 3 generazio, beti familia berdinak eraman du, Aiestaran sendiak. Oso elegantea da, honea, jende ezaguna etorriko zen gaua pasatzera, ez? Orson Welles, Hemingway. Kontxo. Bai, nahiko ospetsu da. Filmak ere grabatu izan dira hemen, eta bueno, toki aparta da, Barolar mendikatearen inguruan, eta... Hemendik aurrera esan dezakezue Andoni Agirre Gomezkortare etorri da. Bai, noski, jarriko dugu liburuan. Hoxe da Paco Aiestaran. Paco, ¿qué? Encantado. Igualmente. Desde 1912 en familia al hotel, ¿eh? Sí, el abuelo, luego los padres y ahora nosotros. Tercera generación. ¿Qué nos vas a preparar? Vamos a preparar una cosa muy de aquí y muy de otoño. Un magre de pato acompañado de unos hongos y una salsa agridulce. Un plato muy sencillo, pero muy rico. Nik uste dut, igual, zuk ere pixkat eskuak zikintzea. Zer inberdaron? Ba, begira, ingo ditugu ontoak. Txustarra gogorrago da, txapela baino. Bai. Orduan, ba, mendik amoztuta. Erariko du txapelak. Aizu, Aiestaran familia, hemengoa bertakoa da Lekunberrikoa bizitza guztitik? Bai, bueno, historiare nahiko polita da. Bai? Gota. Begira. Pako Naitonak zeuzkan diligentzia, gara hartan, kotxeak ibili aurretik diligentzia zeukan, eta egiten zuen Iruña-Tolosa, Tolosa-Iruña bidaia. Gau, imaginatu, bidai luzea, ez horrein bezala urdu eta gutxigo... Bai, bidai luze xamarra izango zen, mendia pasata, ez zegoen tunelik eta horrelakoik. Horia. Eta, bueno, neguan eta hori zaila zen egitea bidai hori, eta erabakizun familiak gela batzuk irikitzea toki hontan, jende hori ere gaua pasatu alizateko. Kontxo. Eta gaur egun zenbat gela ditu hotel honek? 80 inguru. 80 inguru. Hotel desente potola da. Oain, goatu naiz nik entzuna dakat, hemen Lekunberriko hotel batean misterio bat da hola, o ez dakiz zer, oizera, hotel hontan? Bai, egiten da zerbait xelebrea, ez? 20 bezero hartzen ditugu, 8 aktore jazten dira mengo personala bezala, duela kasi 1 urte bezala jantzita, denak, bezeroak eta mengoak, eta egiten da Agatha Christie bezalako erailketa bat. Osea, erailketa bat dago eta hor pixkat investigatu behar da. Aste bukaeran zehar, jun behar dute investigatzen, ze pasautean, zen izan den, ze horrelako... Eta hori noiz iten da? Urtean bitan. Urtean bitan misterio hori egite dezute. Jendea asko apuntatzea, hemen zea... Bueno, bakarrikan 20 lagunentzako oineteke. Aizue, misterio horretarako bai besterotik edo bai aktorerik behar badezue goatu nerekin, Bota, Ba, edo pintxeren bat, sukalderako. Bueno. Hortxe. Vale, erregosi. Ontxok ya marchan. Y ahora, ahí, el ingrediente principal. Primero la piel, que se haga, porque es una piel muy gorda, que se haga ahí un rato, que se quede doradita la piel, y luego por unos 4 minutos o así por la piel, y luego por este lado ya poquito rato, 1 minuto y medio, 2 minutos. Berriz ere, telebistaren magia erabili beharko dugu, eta 6 minuturen bueltan, gatoz. Ya hemos dorado el magre por la parte de la piel, para que no nos quede dura. Le hemos dejado ahora un par de minutos por la parte de la carne y ahora ya lo vamos a sacar para filetear y presentar en el plato. Los hongos
ya están pochaditos, blanditos y muy ricos. Entonces ahora escurrimos un poco. Esto me gusta cortarlo más por la parte de la piel. Hacemos así unos filetitos. Tiene que estar rosa. Esto si lo haces mucho, cuanto más lo hagas, más duro está y más seco. ¿Vale? ¿Vale? Tiene que estar así rosita por dentro. Es como el chuletón. Handiak asko eskatuko hau, ez, Josemi? Bai, desente. Batez ere orain negu partean, udazkena neguan. La salsita, Andoni, ya la hemos puesto a calentar. Ajá. Es una salsita muy brillante, de mucho cuerpo. Napamos un poquito, no demasiado. Le da un toquecito agridulce. Y ahora terminamos con la joya del bosque. Zer moduz zure tripak? Bueno, tripak ez dakit, baina hoa ja... Y a comer, ya está hecho nuestro platito de temporada. Hau zer hartu beharko da, ozkada bakoitzean, bakoitzetik pixka bat, ez? Hori da. Ate pixka bat eta ontxo pixka bat, ezta? Bai, biak batera, aber ze iruditzen. Ea. Erregabe, Jo. Kristona. A ber, Pako, probatu. Kristona. Ba, be. Nik hause. Deno joan behar pixka bat. Ba. Aizu, Josemi, gauza bat. Clemente eta kuskusa ez dira euskaldunak, ez ez. Kuskusa ez, Clemente auskalo. Ai, ez, Clemente agian bai. Agian bai. Don't let me spend another day alone. Remember all the happiness we've known. Let's relive yesterday. Hey, we've known a world of loneliness and pain. We'll never make the same mistake. Zerka jozu, eske, andoa indik bizikletan etorri gara eta halako pajararen bat eman dio, ez dakiz. Zanen da zerbaitek? Kristina! Hombre, Andoni! Kristina, baina, bueno, nolatan zuendik? Ba, hemen txen, ererrin? Ah, zorerri! Bai, Kontxo, aizu, baina bat nolatan zuek hemen, Bai, hoxe, ara, honen atzetik. Nola bait. Aizu, baina, zenbat urte dira, gu elkarrekin egon ginela, baina semanita? Bai, urte mordoska. Eta gero ere ibili zina hor bertatik bertara. Bai, bueno, hori aurretik izan zen egia esan, bai, urte mordoska joan zien, bertatik bertaran. Gustora, antxe hasi nintzen telebistan egia esan. Irrati ere, Irratin ere inun, bai, boladatxo bat. Bueno, irratia, telebista, eta hortaz aparte, zertan ibilizera, orain arte? Beste ibilbide baten, erabat ezberdin eden beste kontu baten. Euskara teknikari nabil guain, azkeneko, urte parean edo. Bortziritan haitu nintzen, eta guain, etxen, leitzaldeko euskara zerbitzun, leitzago izuta, areso arano, zoragarri. Ederki gusten zaizun, eska. Bai, ez da? Gusten zu, ze politanen, adizkiatasunat. Bai, gauzo hiri, eutxi bertzaio gaina, Bueno, pasatzen ditun komerikin eta zuritzaizo pasatzen. Pasatzen ditun komerik eta ezinek eta denak eta harreman hona balin badao lanen eta ingurun, gauzearra da hori. Ezin hobeto. Eta gizein duen Flogans hori. Handaingo aldapan norbaitekin gelitzuza eta horrekin egiatu zaleitzea. Flogans askoik ez dago hemen, zuk okerreko bidea hartu izan duzu. Sí, eres pabilatu. Bueno, mutilek utzingo zaituzte. Ustedes bai ituzuela... Bai, nik hau ikusita ere alde ingo nuke, Kristina. Salbatu zaitezu. Basoaz? Zuen kontuk esateko modukoa. Ez da jondo, nire urren arte. Baina zaindu bat zaitut eta... Segi lasai. Bueno, Kristina, mila esker, urren arte. Aio. Izutu. Zatozte malkoak eta suntxi nazazue, atera ezpata eta zauritu. Bai, bihotza eskerraldeko tititxonen azpian baitago tititxoa, hil nadin horrela. Venga, guazen kanpoa, ea leitzako aire puruak burua konpotzea izan. Venga. Tititxoa. Venga.
Hey, it's wonderful to see you once again, to see you smile and hear you call my name. There is so much to say. Hey, it isn't accidental that we met. Your love is something that I can. Kaixo, Xier! Ze ariaiz motel? Beroketak egiten edo zer? Bai, antzeko zerbait. Antzeko zerbait. Sumatu dia, bai. Ongi? Kaixo, Iñaki, ondo, bai, oso ondo. Da ze, harria jarrotzeko asmoan alaiz, edo eta prestaketa horiekin, jo? Bueno, ez dakit, bai, zurekin agian, bai, jarriko nauzu harria altxatzen. Bai, nik gehiena jartzen ditiat. Ez, hori beste egun batean kontatuko dizut. Aizu, Peru harrin gaude. Bai. Zer da leku hau, nolatan sortu zen eta zergatik? Bueno, baserri bat ikusten duk, baserria bere soroekin eta nik orain dela urte batzuk erosinean, lanerako, baina nolabait uztartu dituk hemen nire bizitzako bibideak. Lana eta harria, edo harria eta lana. Biak, hemen zeudek. Bueno. Barrutik ikusi inzakegu? Bai, noski, hortarako zeok. Gitxingo geha hemendik aldapa honetan bera? Venga, bazen. Bueno, erki. Bueno, Iñaki, zoragarria, benetan, baserria, ikusten da zenbat lan egin duzun, zenbat maitasun jarri duzun guzti honetan. Bai, ilusio asko dago hemen. Museo bat ere badago, ez? Bueno, harria ikuspegi zabal batekin dago hemen, bai. Horregatik, esan nahi dut, ez da zure historia bakarrik. Ez noski. Zure historia harriekin, eta hemen ikusten ditugu zenbat tona altxatu dituzun bizitzan zehar, hori kalkulatu aldezu? Zaila, kalkulatzea. 51 urte ibili naiz plazaz plaza, oraindik ere harriakin zerbait banabil, eta orduan kilo pila bat bai. Ni hasi nitzenean, orduko bide bakarra apustuak egitea zen, eta apustuak egin nituen. Baina momentu batean esan nun, ez, nik nire benetako apustua harria behar bezala jasotzea da. Nik ez dut harria jaso nahi apustuak egiteko. Baizik eta harri hori ongi jasotzea da nire apustua, gero hortan alegindu naiz. Baina karpen handia egintzen nuen, ez teknika berria ere, nolabait ere... Bai, teknika berriarena behar bada izan diteke, nire kabuz ibili nitzelako, ez? Nolabait zenbait mutik hori esaten zaio, hola jaso behar da harria. Eta zuri esaten badizu aditu batek, hola jaso behar da harria, nola hasten da modu berri bat asmatzen. Ni urduan nire kabuz, nire harriak hartu eta mailuak informa pixka bat eman, probatu, eta gero argazkiak ikusten dituen, jendeak modu batera, bestera jarrotzen zuela, eta horrek esan zian, nik ere probatu behar diat, eta beste moduri badagoen, eta horren ondorio izan zen. Ni harri jasotzailean hau. Eta hori nik ezin diat nire barrutik atera. Baina gero, bizitza batek dituen gauza asko egiteko aukera ematen dik horrek. Eta azken etapa honetan, baserri honetan saiatu nauk, jendeak ikusi dezan, harri jasotzaile bat ez dagoela hor beti esan den topiko horietan eroritako norbait, badela zerbait gehiago. Bizitza bere osotasunean bizitzen duen pertsona bat dela harri jasotzailea. Eta ni, mutiko eskorran itzela, harriakin amesten hasi nintzen, eta nire barruan harriari toki bat egin nion. Orduan, aitonaren historia eta aitaren arrazoia. Baina barruan aitoraren historia zegoenez, aitaren arrazoientzat tokirik ez zegoen. Hemen, lehen esan diten bezala, hainbat harri zeudek, eta harri bakoitzak bere historia eta bere mundua, ez? Batez ere jaso harria, baina bai bestelako harriak, eta begira, etorri hone. Bera, Xer. Hemen jaso harria zeude, baina bestelako harriak ere bai, zeude fosil batzuk, kontxa batzuk, eta harri hau duk opari zoragarri bat. Felipe Uriarte mendigo izaleak oparitu zian, Tibetetik ekarritako harri bat. Hor, behian irakurtzen duk, on mani padmehun. Nunbait, ik zerbait nahi duanean eta benetan sentitute eskatzen baldin baduk, harri horrek lagundu egiten di, bere aurrekaldean pasatzean, igatik otoiz bat edo laguntza bai. Niari naiz, 8 osagai euskaldundun pintxoaren bila nabil. Orduan, ea honek laguntzen didan. Nik ez egit olako desio klaseentzako lagunduko duen, baina iprobazak. Vale, beste desio sekreturik badut, baina horiek ezin dira esan uski. Orduan, on mani padmehun aurretik esaten, ezta? Vale, erki. On mani padmehun, on mani padmehun. Holaxe. Hori litzateke. Bueno, Iñaki, ez dakiz esan. Eskerrik asko benetan, placer izugarria. Baita niretzate.
zurekin egotea ikastea da, Bueno. eta, bai, hala da. Ni azten ari no gauzataz eta ikasi hitzak. Onartu olakoak ere. Venga, ba. Mila esker benetan, eta, bueno, kontatuko izutea sorterik izan dudan. A ber, ba. Onmani Padme Hun. Aio, Iñaki. Aio, eser. Onmani Padme Hun. Bueno, osagaia pintxorako, euskaldun osagaia pintxorako. Katutxo. Ez. Katua ez. Ea, peruarrin gaude, osagai euskalduna. Arria! Hauxe bera. Bueno. Ya está. Arritxoa pintxorako. Katutxo, liberatu duzu. Barkatu, Bai. horko mendipuska hoi zein da? Oi, Beriain. Beriain? Bertan San Donato, ermita. Baina, sakan inguruan dago. Bai. Ze Santiago bidean galduta. Ez, ez naiz erromesa, Ah. Leitza inguruan den bilen, Bai. ne pentsamenduta murgilduta, ez dakit nola, honean iritsi naiz. Galdu. Aizu, ez tezu jakingo zuk 8 osagai euskaldun pintxoren bat hemendik ote da honen? Ez, hemen ez dut uste, hemen arbizun txistorra dugu, bertan, hemen lantegian lan egiten dut nik. Hemen Bai, txistorrak eta hemen. egite dituzue? Bai, Nahiko euskalduna da, eta ez hau txik badao? Bai, negazu guazen. Bai, venga, guazen da. Hemen txistorrak eta egite dituzue. Lehortzen edo gelditzen. Hoi da, hemen behin txistorrak bete ondorien, ekartzen kiu sekaderua eta 4-5 egun oten dira sekatziaino, eta joia bin sekatuta hien basatu bazioen basatzen kiuia, eta ia saltzeko presta honen nitzaki. Txistorrek ikusi ditugu hain arte, baina txistorrez aparte gauza gehiago ere egite dituzu, ez? Bai, bueno, guteko produktu izarra izenen zen txistorra, hasi ginen txistorra izen duzen, baina, bueno, hortaz aparte eten du txorizo freskoat, txorizo lehorrare behi, panzeta, irugiarra, saltxitxon batzuk behi hasi gaiken, eta pate pixkete behi eiken du. Estekiak eta estekiak ez direnak ere egiten dituzue. Bai, txerrikiak. Txistorra asko ikuste, nik ez dakit Euskal Herrian hainbeste txistorra jaten deun, edo hemendik kanpora ere bidaltzen zuen. Bai, bueno, Euskal Herri mailan asko saltzen du, jo Espainia mailen behi saltzen da, eta atzerrirare behi saltzen da. Atzerrira ere? Bai. Ze herrialdetan dute horrela guztoko txistorra? Kurioso bezala, Filipinas, jaurte desente da bizkiu bieltzen. Bai, Noruega. Baina, nik ikusi lehen hor makina batekin zabaltzatea lanean, txistorrak egiten ere, baina zue aiton amonen garaian etzan txistorra horrela egingo, ez da? Ez, ordena, eskuz, bai. Guai masa eta esan nahi du osagaia berdina dila, baina egia esan behi egiten zela dena eskuz. Guai bakaten, ebazu ikusi zuke aukera nebalin bazu txistor baten. Nik ere egin dezake txistorra garai batean bezala? Bai, nebazu, prestatzen du guaixen eta oleitxe ematen duzu txistor, nebazu. Ez ba, venga, gozen. Venga, hemendik, venga. Hau itxiko dugu, venga. Venga. Erki. Zeke, gari batean horrelako traste batekin egin. Horrelako traste batekin, bai, eskuz egiten zen, ordu ben. Hemen dakau masa prestatuik, txerriaragila, pipergorrila, batzuia eta gatza. Ordu ben, hemen sartuko du, hemen hartu masa. Neonek sartuko dut? Sartu, bai. Ja, usteko nola ikin den dena. Hola, pixket hartu, sartu eta estutu, aizeik ezartzeko. Estutu inberra. Bai, aize ezartzeko. Hola, ja prest. Ordu ben, guai. Pasatuko du. Atako du hemendi. Hor atadaiela, eta guai... Jeringiletan eta nola iten da, nore aizeik ez izateko, txaka. Hoi da, eta guai estia sartuko du. Hau aixuile estia da. Ondua remojuen. Eta sartuko du hemen pixket. Hola, pixketeki. Nikoa du. Orduen, guai. Hau oso erraza da. Hau heldu bia hemendi,
sarrerati, eta neba zu heldu, eta atatzen faten deneran, zuk heldu txistorra atatzen fandaiela aurriaka, ez tiez lertzeko. Teman neba zu manibelai? A ber. Hemen helduko du, aizeik ezartzeko, eman manibelai, eta atatzen hasikoa, eta hola fandaiela betetzen. Nahiko poliki eman behar diot, ez? Bai, geldi, bia fanen datatzen. Hemen dieltzen fan, laundu pixket, eta hola bete daiela estia ongi. Hola heldu eiken da, hemen enbiazu franatu pixket heldu estiai, ongi betetzeko. Bestaldia laso gelditzen da, aizi hartzen du, eta aizi hartzen balin bau, bai ez da ongi sekatzen, eta... Probatu dezakenik pixka bat hartzera da? Bai, hola, zuk hemen dieldu, eta beste esku baur. Eta nik manibelai. Hau da lan pixka zailagoa eta ez dakit ondo egingo du. Bai, geldi. Zuk eskumaneki heldu bakarrik. Eta bia fanen da urriatzen, eta gutzi aurria faten. Este hau puskatzea ere, ez da oso zaila izango, pentsatzen dut? Bai, fuertek emaiozu hau txeten da, baina, ongi hidratatuta balin badau, jenduko hau aizi. Epa, txulitxo bat! Estiek zakan txulitua. Ai, ama, zeten txiba. Eta hor moztuko du eta txistorra lotuko du. Ia bat, eta da niko luzia ia, eta jo egin du bestia. Eta guai egin du lotu. Nek ze luzea ere izateko, txistorra batek? Bueno, depende pixkatze formato nahi duzun, hau nahiko luzi izenen zen, beha, bueno, hau bokadillo pariatin jateko bihazu, ez da? Joe, pare bat baino gehiago. Bueno, beha, bokata. Eta guai lotzeko, behiku. Lendaziko rapil bat. Este pixket eta gelditzeko hola bolatxoat. Soka pasatu eta hola lotu eiken duzu. Bolatxoa ere hortxe lotu. Bolatxoa bai. Hola txintxilika gelditzen denien, soka ez tigristetzen estien eta ez da botatzen. Danak dauka berez zeragatia. Hoi da. Eta hau, berdin. Pixka jendu, ongi estutu. Eta txarrast. Eta jazta. Enduzu txistorra. Hauek bai, kollare politak eta ez Hawaien jartza dituztenak, Eta perletakoak eta, txistorrenak hobe. Bueno, eta izu, hau txistorra, ez tekez, probatu beharko da edo, ez da? Bai, bueno, hau guai berez sekaderua fan berko zen. Hobena duzu, bakandik leitzen laun bet, Kristina Saralegi, artista, eta biharrek egin ju talo bikeinek. Orduan biharren gana fantzizte, eta biharrek egin dizu txistorra espezial eta taloak, osake, hobe Bueno, leitzen. aizu, sekadero ere mango dut, eta nik Kristinaren Hoi da, hobe leitza faten maza. Karo, gareia daia. Venga, guazen sekadero makia. Venga, behi. Onmani paz mejun. Itxo, pote naiz. Pote, orainez, errezoaren ordua da. Errezoaren ordua? Izaltzaren bizioaz gogoratzen. Bai, gogoratzen naiz, baina orain ez da momentua. Bara, leitzara etorri garenetik ez dakize gertatzen zaizu, baina ez zaitut ezagutzen, Omane isildu eta jun. Isiltzeko? Omani isildu eta jun. Eta juteko? Omani isildu eta jun. Oa popatik hartzean. Omani isildu eta... Ez ni gabe jun. Kaixo, Kristina? Txaldeon, bai, ni naiz. Ainarak biali nau arbiztutik, nire taloak probatzeo. Bai, deitu heldu zala. Bai. Guain ikusiko nolako launtzailea zan. Ona edo txarra? Bueno, ikusko, urte askotako, Berdin. Bueno, dena antolatu ez dute ja? Bai, dena prest dauku. Erki. Zu espero neban? Bueno, orduan zuek talogileak zaret, ez da? Bai, taloak ikin biltzen ga, bai. Bueno. Feriz feri. Feriz feri biltzea altzeate. Bai. Azoka eta horrela saltze dituzu ez. Bai. Eta gero, etxeen egitula jendek eskatzen dazkiunen daola, baina gehiena feri komundu hortan muitzena. Eta arbiztukoei txistorra erosi? Bai, arbiztuen erostu txistorra. Arbiztukoa kalidade izango nuski, zurrek ere egiten du. Oso txistorra nahi dute, bai. Bueno, hau da, hartu irine. Hartu irine, Eta guain botako diu, kaz pixkoat. Eta guain zu botako diu zeure, nik masaitiko. Bueno, eta zein berdo horrela, dana bota? Ez, pixke. Bueno. Hasi botatzen pixke. Pixkenaka. Bai, nik esan izotzen bat, bale? Bota gexo. Leitzan ala ere bada ohitura, ez? Taloa jateko eta taloak egiteko. Bai.
Masata ikuste dut, pixka bat, bueno. Jaintxa gau. Bai? Jandaikoa? Bai. Ez du gehiago behar hor. Kriston puntu erra boto jo. Ne merita izan. Horrengatik, esaten du eta alonan misterioa oren etxen dela. Orea edo masan. Osea, pizza batzuetaz esaten dan hori, sekretua masan dagola, taloari ere aplikatzeko mokoa. Bai, egi. Bueno, jaine dauku. Eta bereak eta zabere dituzu hemen, oioak ikuste ditut. Bueno, ditut, pixkoa denetatik. Behiek, behorrak, astoak, txerrik, hemengo baserriko zeaguzik. Eta behorrak adibidez ez... Behorrak ditu, guatxezena nahiko kapritxosoa zen. Eta ekarri zuen bat Suizatik. Eta arekin hasi zen gero hemengo zaldi honakin kruzatuz. Suitzako behorrak? Eta nastuta? Bai. Ni mentxe nahi, galdetu eta ez dut arretei jartzen. Beste hola hemen dauk ez utzat, eh? Bai, venga, bai. Aber nola itxezon. Hoi gozen ariora. Bueno, ja. Horrekin txiki egin ezo, eh? Bai, eskagix. Negozea neurtzeko baldin bada. Hola, oaintza zongi bain. Irin pixkoat bota aurrena ez itxasteko. Baina hor guzti, nahi bezo pilota. Bai. Bai. Ondo. Eta orain? Oain eman, bildurrik gabe. Batzutan esku hor guztire bai. Eta eskuek ere hemen, eh? Bai. Gaiakoan itxatxitzen baita. Ze urterekin hasi zinean zutaloak egiten? Txiki-txikitatik hasiko zinen noski. Amabikin, atxekin donosti egoten. Nahi bezu saiatuko daiz, baina akaso izorratuko ez. Primeran dauzureare, eh? Bai, bueno, zuk lagundu eta bestela. Ez du importa. Erki, orduan, masa egin daukaula. Eta guain txapara botatzen dira. Txapara. Bai. Zu botako zuzurea edo ni botako zuzurea? Bai, hau, hombre, nik esperet. Polieki bota, eh? Hori gutxien ez ondo egitea espero, Horrela, ez? Azkar-azkar inberda, ez? Derrigor. Bai. Jolín! Ja! La suerte del novato. Hori izango, seguro. Eta, zeka, hoi, gehiago uzten badeo, euskal lehortingo zaigu eta oso hauskorra izango da, ezta? Bai. Errez jaten dena, izaten da taloa, eh? Listo? Oain aukeratu, zeinan behazon. Ba, ez dut txarrik ikusten, nik zein egin duen argi ikusteet, baina mentxe, txikia, eta hemen telebistaren magiaz, txistorra zaldut zaigu. Ba, hau, launduko izot prestatzen? Bai, nik uste nahiko erresa izango da, ez du horrelako misterioik izango, baina... Txaka, hola xertu. Eta bain, tenedore automatikoakin, bete? Txaka, nahi bezo bita, nahi bezo idu. Baian. Nahi bezo beste bat sartu. Arbizuko txistorra izan da. Bai, ahaxe da. Haulen bailen jan inbar dauztu baino lehen. Erke. Oztuzko jazto bate balio eta. Txistorra iskin garri bat. Bere ala probatzen azteko. Barba! Joder. Ona. Ona. Ona aldau? Oso. Kaixo, Gipuzkoarra? Ez, Bizkaitarra. Ba, hemen ordaindu behar dozo euro bat. Hemen pasatzea Gipuzkoanak eta Bizkainoak eta Madrileñoak eta denapatu beharra daukea. Napakerrak ez gainean. Baina zu nor zara? Ni hemengo aduanakoa. Aduana? Bai, aduana bezala dau hemen. Bueno, ba, zibilizaziora eramaten banauzu, nik 2 euro emango dizkizut. Bueno, gero zize biltzea igual joanen da, orduan ordaindu beharra daukezo gehiago zize biltzea joaten baza. Ez, enator onjotan, Seguro? Bai, seguro. Bai, nik eman gozatxon zibilizaziora. Guazen? Vale, hemendik? Bai, hemendik. Segitu neri. Bai, hau da bai zibilizazioa, baina han judiezo. Bi han judiezo bat eman behar aldot.
Bale. Ez dakat beste. Bale, hortxe dozo ba, Bale. Gero arte, eskerrik asko. Aio, zuri. Iepa? Arratsaldeon. Arratsaldeon. Kaixo, Asier naiz. Kaixo, Arantxa naiz. Kaixo, Arantxa. Aizu, begira, 8 osagai euskaldundun pintxorik baduzue hemen? Bai. Bai? Bai. Ze sorpresa. Eta nola du izena pintxo horrek? Lurra eta itxasoa. Eta 8 osagaiak euskaldunak dira? Bai, noski. Bueno, eta ikusterik badut, nola egiten duzun pintxori? Pasa zu galdera. Hortik? Bai, atetikan, bai. Ederki. Bueno, zeintzuk dira osagaiak orduan? Osagaiak da txibia, txibia behar du hemengoa, Hemengoa, kostakoa. Leitzakoa. Leitzakoa ez, oraindik ez dugu lako inventorik. Errekan ez dira oso ondo moldatzen oraindik. Oraindik ez. Osea, etxasokoa, oso ondo. Eta zer gehiago, behar dugu? Eta behar dugu piper saltxa, behar dugu tipula goxatua, behar dugu patatak, berrezila eta beratzuria. Bale, bueno, ekin. Aizu, Iruso tabernao, ze historia du, noiztik joan duzu eskuartean tabernao? Gu 6 hilabete bakarrik gaude hemen. Bai? Bai. Baina niraki eta haureno kaminero nitxea zala. Aduana moduko bat? Bai, barrera eta guzi. Barrera eta guzi? Bai, barrera eta guzi. Eta zeinentzako aduana zen, garai hartan? Gipuzkoarrak eta bizkaitarrak eta napar leitzarrak etzien antzako. Bai. Leitzalarrea etortzen zian, jo bila. Eta orduan, iten zituzten danak eraman. Orduan barrera txiki bat jarri zuten, eta ordain egin behar zen. Ja. Bueno, zuek duela 6 hilabete hartu duzu hau, baina bestelako lan ere egiten duzu, ez da? Bai, Arraimundun, nire senarrak dauzke arrandegik. Eta Arraimundun ibiltzen da, bai. Bueno. Aizu, eta pintxonetaz aparte egiten duzu besterik hemen Irusen? Bai, dugu menu bat, eta karta ere badugu, eta gehien bat osatzen da arraiarekin. 5 aurreneko ateratzen da danak maira, gero bi arraimota, izan daike legatza, izan daike rape, izan daike lupie, rodabailoa, lonjan zeinen atera da nobetona, eta gero bukatzen baduzu menua, aragia ere bai. Postrea, kafea eta txupitoa. Bueno, txibiak horrela... Txibiak egina daude. Egina daude. Bueno, urrengo pausua beraz? Urrengo pausua da, patata dago egina piperrarekin, eta egiten da azpian ipini. Oso ondo. Bueno, pintxoak tamaina polita dauka, polita, bai. Honekin... Euskaldunak, baserritar lehenu asko jaten genuen, eta ahaztu intzaigu jatea. Bai? Bai, egiten dugu menu 5 mel, zaten dana. Ez dugu jate, lehenu baserritan jan egitean zan, etortzen zan jatera. Eta orain ez da etortzen jatera. Eta guk egiten dugu jana eman. Ja, eta horrek esan nahi du nolabait ere kantitatea edo... Bai. Jendea asetuta atera behar demendik. Ja. Beraz, txibiak, patatak eta oain kipula, ez? Bai, kipula. Oso beltzatu ez du behar zatio, bestela nire gustoko gorbizitu izaten da. Ja. Eta... Ui, gazpatxoa, botatzen diozu? Ez. Zer da hori? Piperraren krema. Piper krema. Bai, piper krema. Eta hori... Jantxa bat. Ja. Eta, ez da dira falta, perrezila. Eta jazta. Eta hau jango genuke bat hartu, patata pusketa batekin eta barrura, ezta? Hoge pusketa bat nahi duzu edo aski duzuela? Honela, ea moldatzen naizen horrela, bai, moldatuko naiz. Ea, patata pusketa batekin, holaxe. Bueno. Gustukoa duzu? Primerakoa. Esango nizuke eramateko baduzuntzearik, baina bueno. Bai, badugu. Taperra baduzu, ezta? Bai, eramango duzu, lasai. Bueno. Arantxa, mila esker. Gauza bat, dena Arantxa, leheno galdetu izutea 8 osagai euskaldundun pintxorik baduzuen, baietz esan didazu, baina... Zer falta da? Honek 1, 2, 3, 4, 5, 6 ditu? 6. Bueno. Ai, baratzuria. Claro, bueno. Baratzuria. Gerturatu egintzara, baino ez dira 8. Baratzuria falta de... Ja, baino ez dira 8. Baina dena den gerturatu zara. Momentuz gertuen zaudena zara. Oso ondo, mila esker. Bueno, Arantxa, esan dakoa, sorteon eta beste bat arte. Naizun arte.
Ahaztu egin zaitu. Eskerrik asko. Pasatu zaizu haserrea. Eta zuri txoro haizea? Aizu, lortu dituzu pintxorako lau osagaiak? Bakarra falta zait. Baina ara, guazen pintxo potera, ea 8 osagai euskaldun dun pintxo aurkitzen dugun, eta behingoagatik misioa behar bezala bukatzen dugun. Aizu, okerrez bagaude, hemen hasten da Leitzako pintxopotea, ezta? Torrean. Zazpitan, Zazpitan? Ja, bueno... Bazkarragoa egin behitugu gauze. Bueno, gu atzetik goaz, bakizu. Bueno, zeo zer hartuko dugu, ezta? Bai, nik zurito bat. Zurito bat eta betz bat. Zein da gaurko pintxoa? Xolopuen eta sagar saltxa kurriak. Venga. Ez egin kaso hondirik, baina entzuna dut taberna honetan, filmatu zela filme bat ez dakizer, abizen, euskalduna... Zortzi abizen euskaldun? Hemen ez. Lander Otaola zala kamareroa hemen... Ba, ez dago Lander Otaola izeneko aktorerik. Bueno, gaizu zenbat zor dugu hemen? Bita irurogei. Oso ondo. Bita irurogei, oso ondo. Bueno, oantxe patuko izut, bai, oantxe. Itxoin, hemen. Itxoin, mira. Me cago en la leche. Korri katea. Beti da lagunen bat ordaindu gabe junitean, Aizu, zarren egoitza eta zuek hemen pote hartzen. Jubilatu nahi duzea, jubilatu. Jubilatu gertzeatean. Ez, jubilatu nahi dula ba, bizionea. Osea, nahi dutenak etortzei honen. Nahi, zatela gazte. Bueno, ederki, aizu, eta orduan pintxupote hemen zer da, eserita leitzan edo... Alden bezala. Eserita neskan batekin, Bueno, neska gutxi, hemen inguru gutxi ikuste ditugu. Ben amozarra gehiago, zeo bai, neska gazte bai. Bueno, botilak. Bai, bai, berdin. England. Kaixo, zer moduz, ondo? Bueno, hemen Baina zu bertakoa zara? Bueno, hogeita hiru urte. Hogeita hiru. Berez, nongoa zara orduan? Londresko. Londres? Kaixo. Ni Antoni naiz, zure izena? Ikusi telebistan. Zure izena? Andrew Wilson. Markatu Wilson! Aizu, Andrew, nolatan bukatu zen? Because I love a girl in London. Oh, yeah? And I have 2 children. Two little girls. Because of love. What about the pincho pote? There's no potty, there's no pincho. What the fuck? It's a disaster. It's no pincho, no pote. We are going to correct this situation. We are going to correct this situation. Bai. Atxalde hon. Those are the pinchos from this bar for today. Okay. For my... Oso ona, very good. Zerena da? Aragi berdurakin eta pure patata galleta. Bai, pure patata nabari. Oso ona, oso ona, zorionak. Hobe, eskerrik asko. I see you on television. Woo! Funny man, you're really funny. Funny man? Funny man? I don't understand. Very good news. Get up in here. I see you on television. Your face. You are really funny. I mean, your faces is
Oso divertigarria naiz, hasi? Ez, hori bakarrik, ikusi dituzu ze aurpegi jartzen dituzun telebistan. Nere, nik aurpegi hori jartzen dituzu ikusi dituzu nere. Nik ez, baina berak bai. Bueno. Well, and you? Andrew Wilson Stubbins, Hernando Reneno, Zabeleda. Sortzi abizen ingeles. Sortzi abizen ingeles. Pelikula berri bat egin Oso, no, sortzi abizen ingeles. Wilson! Wilson, sorry, Wilson. You are invited to this beer and well, okay. Nor konbidatzen duela? Gu. Asier Peix. No, Asier Pei Basque, bai. Pei Basque, bai. Sí, Well, Andy. Zuek ere pintxopoten ibiltzen zarete orduan, o? Bai. Txoin, sorokoa hain, edan da gero. Ez pintxopoten ez, gu pintxopote hoiten dio normal. Bale. Ostienen pintxopoten merkixi hotatzen eta orduan, atetzen jo guztua. Haizu, eta leitzan orduan, aurrekoan esaten ziaten leitzari ez diozue nahiko etekin atera, hemen egindako pelikula eta ero, nolabait herria saldu eta erakutsi eta... Ez di saldo berri, saldo jende atortzeko nea da. Orduan nahiko jende etortzen da nea leitzan. Gehiegi, gauzo neago. Gehiegi? Gipuzkoan oso, Gipuzkoan oso. Baina, a ber, tabernariek orduan oso pozik ongo dira zurekin, olakoak esaten. Tabernari, baina gu. Gipuzkoan nahi baitugu napar nahikoak, Non, kontxan. Adibidez. Ondarrabie gure hauen, Bueno, bai, hauek, kao, eske itzuli egin zuten, karo, edo saldu edo erosi zaintzen duten. Itzuli egin zen duten, no? Ez, kendu intzen. Kendu? Gipuzkoarrek kendu, hau da, lapurtu. Ondarribikin hasi eta gero perretxikoen garretu. Gipuzkoa eta Nafarran arten orduan baldau konponbiderik. Ongi modatzen. Bueno, Gipuzkoakin lotura banun, baina ja ez daukat, orduan. Naparroakin, nahi dogi. Ez, Naparroakin bai, Naparroakin bai. Na guge badio lotura. Bai, bai, oso, no, hoxe. Egia, Gipuzkoarrek, Ondarribi perretxikoak eta zerbait gehiago laportu diegu. Zer digu? Hemen entzundako eta gero, batu gabe juten banez, etzai harrituko, Gipuzkoar bat batu gabe jutia, Ondo izan, Ya está, berriz, baina. Zeize, hemen pintxopotea leitzan zuen bakarrik itezu. Pintxopotea, niz martxa ondan zuekin presentadorea zira, Venga, egizu, aurkezpen egin, egizu aproba. Nahiko erakutsi dizu, gehiago? Txoin, mira. Zuek eharki biztatea, potea, nahiko trago, nahiko pintxo... Esan dako adituko zaituko, Hau entzun eta gero, desde luego potea behar. Bueno, ezu, elkarri ikusiko duguan, ez dakigu, no, baino? Mira, hemen atzean ronda eskatzen, ezu. Ez dugu gainetik kenduko. Iera leitzarra. Nahi bai leitzar, ni leitzarra izatea. Bueno, guazen eskatzea gure, Darik. Kaixo, bi zurito. Nik zer, kainero ontatik nahi dute? Me cago en la leche. Bueno, vale, ez dugu zuritorik nahi. Eskerrik asko, ez dugu zuritorik nahi. Zier, falta zaidan osagaia. Bai. Txotxa. Eutzen pintxok dauka, behar bezalako txotxa bat. Ja, baditugu 8 osagaiak? Nik lau dauzkatu nik. Zuk? Nik bai lau. Tabernan dan bertan montatuko dugu, ezta? Hango mai baten ero... Hortxe, bai. Bueno, Andoni, ea. Lehenengo luma, ez? Bai, lehenengo luma horrela. Do... Baratxuria, bai, baratxuria. Sartuko diogun lumani? Bai, horrelako, bai. Fusio. Hori da. Hortxe. Orduan nik hemen, ez. La rosa, patata. Bai, patata hor la rosaren gainean horrela erdi harrapatu. Eta utzita la rosa. Menta zenba jarriko diogu? Dena jarri, pixka bat, bai. Bueno, venga. Peruarretik ekarritako harria, oso euskalduna. Hau, bai. Hemen, la rosan gainean, la rosa, harria, Orein kaka. Hola, hortxe. Vale.
Jose Mari deitu behar diot. Bai? Josema? Bai, hemen pintxo tapote. Aizu, lortu dugu, baina guk egina, 8 osagai euskaldunez egindako pintxoa. Zer osagai dauzke, a ber, esaia zue. Luma, baratxuria, artxoa, menta, la rosa, patata frijitua, Atiratzen aizate? txotxa, Eta orenka. eta orenkaka. Ostia, pintxo! Baina, zen banaletxea. Ja, ez dakit zergatik jarri den horrela. Ez du gurea, baino pintxo euskaldunagorik topatu. Zintzan probatu ere. Begira, pintxo horrek Clemente euskeraz hitz egiten jarriko dute. Por cierto, kuskusa ez da euskalduna, Ipar Afrikakoa baizik. Baina Clemente barakatuko da. Ja, baina ez da euskira, ez? Ja,